Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurkoan, Nafarroako erraldoiak saioan, noainera hurbildu gara, bertako konpartsa ezagutzera, lehenik eta behin Gorka Pardorekin egongo gara, berez, Atarabiakoa, adopzioz noaindarra. Hori da. 2016-tik, ez? 2016-tik, bai. Konta eguzu, nola sortu zen bertako konpartsa, noiz sortu zen? Ba, noaingo konpartsa, 1982 urtean hasi zen, eta pixka bat evoluzioa iaz herri guztietan erraldoi berbera zeuden, errege katolikoak eta 13 erregeak, eta alkatea eta ohiko lehendakaria Ramonek beste taldeko kideekin osatu zuten konpartsa. Adibidez, zegoen Kurrito, Kiko, Rafa, Pablok eta beste kideek, eta aurrera eman zuten, ahal zuten bezala, eta ondo. Gero, hori, aurrera pixka gehiago, jende gazteak hartu zuten konpartsa, eta orain dauzkagu pila bat. Orduan, urte parrastada bat ditu, zer buru betetzeko sortu zen? Kaleak alaitzeko eta jendea gure erraldoiak ikusteko. Eta pertsonaiei dagokienez, ze pertsonaia aukeratu ziren eta ze buruz izan du gaur egun arte? Lehendabiziko erraldoiak, errega katolikoak eta 13 erregeak izan ziren. Esan dizudan bezala, beste lekuetan zituztelako, eta orduan
ez zeukate gehiagorik. Gero, 1989an, Buruhandi ahate bat egin zen, Zaldiko, baita Napoleon, Begi Bakarra eta Sorgina. Gero, 1989an, etorri ziren erizainak, non hemen kulturan maiordomoak ziren, eta gero beste buruhandi bat egin zuten gure ohiko lehendakariarengatik, Ramonengatik, eta baita erizainak. Baserritarrak, erizainak eta gero baserritarrak. Baserritarrak, hemen herriaren kulturan beti baserritarrak egon ziren eta horregatik egin zituzten. Ikusten dugu pixkat zein den pertsonai eta bertako herriaren arteko lotura hori, batzutan gehiago, beste pertsonai batzuetan hasierakoetan agian ez zen horren bertzeko loturarik. Ezaugarri fisikoetan, badira diferentziak, tamainari eta pisuari dagokionez? Bai, errege katolikoak pisatzen dute pizka bat gehiago, gutxi gora bera 45 kilo, eta altuera 3,75 metro edo horrelako zerbait. Gero, badaude erizainak, non horiek pisatzen dute 45 kilo, eta gero, baserritarrak horiek pisu txikiagoa daukate, 25 kilo gutxi gora bera. Eta materiala, ze material ez ari gara izan? Materiala, igultzezko plaka edo karton piedra bezalakoak, eta gaurkoak dira poliesterreko materiala. Eta egilei dagokionez, pertsonen egilei dagokionez, hor ere izan da evoluzio bat? Bai noski. Lehenengo erregeak Araganosa de Fiestas egin zituzten, segatik leku, esan ditudan bezala, leku guztietan zeuden. Gero, beste handiak, baserritarrak, handiak eta baserritarrak egin zituzten Mari Ganuzak, eta gero Xabier Garate. Montxi edo Ramonen buru handia, baita Garatek egin zuen, eta hori izan da evoluzioa. Gaur egun, 2019an edo 2020an, eskuartean Imaginaria Festiba erreformatu zituzten guztiak. Eta jantzietan nola izan da? Jantzietan, iaz, herriko pertsonak egiten zituzten, ez daukaten dirurik, orduan egiten zituzten beraiek. Orain dela 10 urte, gutxi gora bera, erreformatu zituzten guztiak, eta egilea, gure egile ospetsuena edo famatuena Fermin Teruel izan da, non baita dantza egin zuen hemen, eta beno. Orain bukatzeko, galdera pare bat egingo dizut, alde batetik, eta lehenengoa, talde pertenentziak zer suposatzen zuretzat, hau da, konpartsa bat arteko kide izateak, sakrifizio bat eta konpromezu bat eskatzen du,
zer ematen dizu zuri talde honen parte izateak? Nik uste dut pertsona, hemen konpartxan gauden pertsona guztiak, badaukagu zerbait gure odolean, eta, bueno, iaz zegoen lehendakaria esaten zuen bezala, si te gusta veneno, eta, bueno, nik uste dut guztiak gaude hemen konpromisoarekin, eta egoten direna daude oso ongi eta oso kontent bai. Eta orain bukatzeko, azken hausnarketa bat eskatuko dizut, zer gustatuko litzaizuke etorkizunean gertatzea konpartsarekin? Noruntz joatea gustatuko litzaizuke? Niretzat, niri proposatu diate eramatea talde txiki bat, Burundiaren hori talde bat, eta, bueno, gure asmoa da buru handiekin, pisu gehiago eman, erraldoiekin dantza egitea, baina, bueno, hori da a futuro, baina, bueno. Etorkizunerako? Bai, hori da. Bueno, Gorka, mila esker haunitz, espero dugu buru handiekin ederki joatea. Eskerrik asko. Bertze bat arte. Eta oraingoan, bigarren elkarrizketatua, Josu San Sebastian, bera jaiotzez eta 7 urteak arte Donostin bizitakoa, eta 7 urtetatik abaintzinerat, noainera etorri zena. Arratsaldeon, Josu? Apa, arratsaldeon. Konta iguzu, orain pixkat dantzen inguruan eta musikaren inguruan adiko gara, zer dantzatzen duzuena? Bueno, hemen erraldoiekin baita gehienez, dantzatzen dena da gaita eta tanborrarekin, gaiteroak, betiko gaiteroak, baina orain dela urte batzuk, atzerago, hasi dira dantzatzen txarangekin, hasi dira txistuekin ere dantzatzen, eta guk baita ere bakarrik ez gara hor geratu bakarrik gaitan. Baita beste musika batzuetan baita ere egin dugu hor pixka hinkapie. Orduan, seguruenik koreografia zabala eduki beharko duzu, repertorio zabala, nola lantzen duzu hau? Bueno, guk ez gara oso talde handia, eta justo orain konpartxan gaude jende pila, baina dantzala lantzen duguna gara oso talde gutxi. Gara 10 edo hola.
Orduan, pues, bakoitza etxetikan pues, aspertzen denean, etxetikan kartzen ditugu ideiak, eta gero, pues, astean zehar, pues, 2 egunetan kartzen ditugu reunitzen gara hor, elkartzen gara hor lokalean, eta hor lantzen dugu gure ideiak, eta nola konpaginatu idei bat bestearekin, eta horrekin egiten dugu alduguna. Eraten zenuen, errepertorio zabalaz duzuela, txalangarekin ere ibiltzen zaretera, eta bertan ere dantza taldearekin lanak egiten dituzu, ezta? Baita ere, justo hor gaude dantza taldean, Arantzeta dantza taldea daukaitzena, eta hor gara 8 mutil eta 7 justo gaude dantza egiten erraldoiekin. Eta hori ere asko lagundu digu, adibidez, dantzekin beste koreografia, olako beste gauza batzuk egitea, eta baita ere espektakulu asko egitea elkarrekin. Eran duzu musikariak dituzuela, nola, zuen musikari propio dituzue edo kanpotik ekartzen dituzue? Bai, egin dugu, egin zuen orain dela urte nahiko egin zuen hor ayuntamientoa edo udaletxeak egin zuen konbenio bat, eta guri beti etortzen da Iruñeko gaiteroak tokatzera, eta baita ere dantzak ere jotzen digu gaitero berdinek. Josu, gaiaz pixketa aldatzen, zuen urteko agenda, ekitaldiak zeintzuk dira? Justo Covid orain dela gutxi Covid-a bukatu egin da, eta orain dela arte egon gara geldirik. Noainen bakarrik atera gara, eta egiten algenuen gauzak, baina orain bukatu egin dela Covid-a gaude itotak gaude. Asteburu honetan daukagu 3 irteera, eta egun guztia irteerarekin bukatzen dugu supernekatutak, eta hori, gustora, baina hori, astebururo, ni joaten naiz de vacaciones, daukagu ateraldia ez dakit non, gaudeola asteburu guztietan. Beti gauzu zerbait, ezta? Beti, bai. Baina, agenda orokor bat eraman bagenu, ze ekitalitan parte hartzen duzu urtero, adibidez? Adibidez, konbenioan daukagu ekitaldi, adibidez, hau da, noain da, baile bat, eta orduan daukagu herri guztietan daukagu urtero ekitaldi bat egitea. Daukagu noainen festetan, eta gero herriko festeta guztietan egiten dugu ekitaldi bat. Eta daukagu markatuta urtean zehar, hainbat salida. Eta hobetaz gain ere bai, bailaratik kanpo joaten zarete? Bai, batzutan deitzen digute, menez den herri batzuetatik, deitzen digute, eta joaten gara dantzatzera. Igual herriren bat ez dauka erraldoik eta esagutzen digu konpartsako batek, deitu diate ez dakit zerritikan joateko. Eta joaten gara super kontento. Eta orduan horrenbertze ekitaldien artean, seguro suertatuko direla anedotak, ez? Historio bereziak. Pila bat. Azkena, pasani asteburuan izan genuen ateraldi bat, zen konpartsako 3. urtea, konpartsaren egunaren 3. urtea, eta hori bukatzerakoan, hor bazegoen bat plazan dantzatzen, eta hori zen erraldoia. Eta eman zuen kriston golpea, eta purua apurtu zuen, eta guzti, baina, bueno. Eta baita ere, joan ginen Larragara dantzatzera, eta, gero, joaten ginen kamioian denak atzean gaur igota, eta batek erori zen ezakit zenbat alditan, eta eman zen kriston golpea, baina, bueno, ez zen izan ezer garrantzitsua. Eta egin dituzuen lan mota ezberdinetan, egin izan dituzu ere, konparsa batek beti egiten dituen dantzetatik aparteko kontuetan parte hartu ere bai? Bai, orain dela, uste dut, 2018an egin genuen ekitaldi bat, egin genuen teatro bat bezala, eta hor esplikatu genuen konpartsaren orain zeukan trajektora guztia, eta hori esplikatu genuen bere trajektora guztia. Orain Josu, konpartsa aztertuko dugu, momentu hauetan, zenbat partaide zabete? Gutxi gora bera, jende asko gara esan dudan lehen bezala, gara 30 heldu eta 30 txiki. Baina hori, batzuk ez dute dantzatzen ze oso pertsona helduak dira, bakarrik etortzen dira laguntzera, eta hori, 30 eta 30. Konpartsa batek dantzatzaz gain badu lan handia, ez, atzean? Bai, adibidez, orain dela gutxi egon gara josten, eskuentzako adibidez kolpeak ez emateko, eta denbora librea daukagunean etortzen gara bajerara gauzak prestatzeko eta ondo antolatzeko, bai. Lehen eraten zenuen, nola Covidan eta gauza pixkat gelditu den, eta orain hasi zareten, nola saiatzen duzue, zenbat egun astean? Covid-arengatik
egon ginen denbora asko pues, entzaiatzen hilabetean aldi batean, eta orain hasi garela berriro oso fuerte astebururo, pues, entzaiatzen dugu bi egun astean. Eta gazte batek konpartsan hasi nahi duenean, nola izaten da ikaste prozesu hori? Hasieran, etortzen da guk daukagun entsaio egun batean, eta etortzen da eta probatzen du, eta nola doan erraldoi batekin edo bestekin. Eta hori, lehenengo hartzea erraldoia, gustora egotea, eta gero hasten gara entsaioetan eramaten eta saiatzen erraldoiarekin ondo egotea. Eta gero ja ondo egotean entsaioan, eramaten dugu ja, daukagu ateraldia, etorri probatzera egun horretan. Eta, hasten dira pasakaileekin, dela uste dut nik dela errazena, ez daukazu ezer egin behar hola finko, orduan, probatzen duzu eta horrekin hasten zara. Progresiboki, ez? Hori. Josu, konpartsako kide izateak konpromezu bat eskatzen du, lana bada eta, erran bezala konpromezua, ez? Zer ematen dizuna zuri? Hori, ematen didana da laitasuna. Ni txikitan ikusten nuen erraldoiak hori Iruñean, eta beti dantzatu nahi nituen, etxean egiten nituen ere erraldoiak gain demantekin eta guzti, eta hori, ikusi nuenean noainen zegoela konpartsa bat, sartu nintzen, eta hori, lagun pila egin ditut, ez dut bakarrik geratzen gara erraldoiekin, egun batean, ez egiten dugu, eta hori erraldoiak geratzen gara tabernan gara bat hartzera eta hola, eta lagun pila egin ditut erraldoiekin. Josu, emakumaren presentzia konpartsan badago? Bai, adibidez, nik uste, bost edo neska daude konpartsan, eta nik uste direla oso zaharrak, darabatela urte asko, urte pila bat hemen dantzat egiten, eta hori, niretzat oso polita egotearen neskak, ze nik uste ez betidanik, baina orain dela urte asko bakarrik gizonek egiten zuten dantza, eta emakumeak sartzean niretzat oso polita eta oso interesgarria iruditu zait. Eta finantziazioari dagokionez, nola egiten duzu? Lehen esan dudanen bezala, daukagu konbenio bat, eta horrekin urtean zehar ematen digute diru bat, eta horrekin oraintzen dugu kamioia, oraintzen dugu bazkariak, oraintzen dugu arropa garbitzea, zerbait apurtzen bada ere oraintzen dugu hori ondo konpontzea, eta horrekin saiatzen gara pixka bat ere ahorratzen, gero datorren urterako zerbait izateko eta igual buru handi bat egiteko, baina bai, horrekin egiten dugu. Eta orain ja azkeneko galderetara pasako gara, alde batetik, zonarpen sozial ikusten duzu, zein da konpartsa eta noainek duten harremana? Hori, nik esan dudan bezala, txikitatik ikusi duzu erraldoiak, eta zure herrian egotea erraldoiak, eta txikitatik aita eta amarekin ateratzea ikustera, nik uste dela politena. Nik dantzatzen dudanean ikusten ditut umeak irrifarrez, eta barrutikan betetzen dit pila bat. Zure ustez, konpartsan zein da pertsonai maitatuena? Nik uste, niretzat, nik ez dut dantzatzen eta pixka bat haserrerago, baina ni dantzatzen dut Leonor dela urdina dena, la neska, bere pareja da Paskazio, eta horrek nik uste dela gehien maitatzen duen jendea. Azken hausnarketa eskatuko dizut, noruz joatea gustatuko litzaizuke konpartsa etorkizunean? Nik uste orain, lehen ikusi duzuen bezala, 8 erraldoia gara, baina batzuk dira oso zaharrak eta asko pisatzen dute, eta gustatuko litzaidake gehiago egitea, berriak, eta jende gehiago sartzea, eta gure nivela gehiago betzea, eta jendea oroitzea, eze ondo dantzatzen dute noaingo erraldoiak. Bertzelauk erraldoia adibidez? Edo beste bi, lehenengo beste bi, diru pila balio dute, baina adibidez, beste bi edo kiliki gehiago baita ere. Orduan, urrengo urtean, 10 erraldoi? 10, hombre, eta 16 euro handi, bai. Udaletxari ez? Hombre, bai, gero pasatuko diogu rezeta eta hori, dirua soltatzea. Bueno, Josu, mi esker haunitz gaurkoan zuen konpartsako bateak irekitzagatik, eta ongi segi. Mi esker.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.